Gaurkoan, Santinazioko lepoa Ibardin etapa egitera joan dira 56 mendizale. Horietatik 11k beraien kabuz beste ibilaldi bat egitea erabaki dute. Eguraldi ederrarekin 8 eta 10 aldera 55 mendizale Santinazioko lepotik irten eta larunera igotzeko malda gogorrari ekin diote. Larun gainean ederki gozatu dute mendizaleak inguruak eskaintzen dituen paisaietaz. Ondoren aurrena Larun Txiki eta gero Zugizeaga mendietara igo dira. Zugizeagako malda gogorretik jaitsi behar izan dute. Beroa dela eta makalaldiak ere izan omen dituzte. Deskargako lepoa jaitsi eta 12 eta 4 aldera Intzolako zubia zeharkatu dute. Ibardinen ordu biterdietan bukatu dute etapa.